Kaixo lagunak eguerdion eta Virginia García, ongi etorri, zer moduz? Ondo, eta zu? Ezin jo, hemen txe. Eskerrik asko tortzegatik. Bueno, Abuztuan amabin. Bai, abuztuan amabin. Balioko diate, beta aurreko hauek? Ez, oiek, eguzkira zuzenean begiratzeko ez. Inguruko argitasuna kentzeko sondo, baina ezin dezu horrekin eguzkira zuzenean begiratu. Virginia, astronomoa da, eta gauza oso berezia ikusiko du abuztuak amabian, ez da? Bai, 100 urte baino gehiago etzala hemen gertatzen, baina eguzki eklipse osoa izango dugu, hemen, gure lurraldean. Osa, dula 100 urte dola pasazan, eta Bai. zenbat itxun biharko du berrir ikusteko. Beste eguzki eklipse oso bat ikusteko hemen, lehenguan egon nintzen begiratzen, eta izango da 1180 urten, olakon bat. Bitxarra txuia, eukiko etordun, Ai, ama. Bueno, zukalde, zemuz buldatzea, aurrekoan, utzi zenun garbi onde biltze zinala, gaur bai ordun, ez da? Zio zerritet. Bueno, ikusiko zuen, eundoko errezeta ingo dugu, eta hitze ingo dugu, abuztuak amabian, segertatukan eklipse Osoa. lunar. Bueno, lagunak eta Virginia, esango izuet errezeta biteko nundik noa biliko gehan. Ingo deu, kiribilki bat, oilaskoana, zia zerbakin, eta gero saltxa berezi bat, eta intxaurra batu gainetik. Vale? Ingo deuna da behitu hemen dakat aplastatzeko, holako ikesbaka zuen sartaian atzekalde batekin aldain, baino honekin erresago egiten da. Ingo deuna da, bularra, xapal hautzin, botako dio batzuia, perexila, gatzan puntu bat, eta bertan sartuko dugu gazta, urde ezpiko egozila, eta baita ere zia zerbak. Barrun sartuko ditugu, kiribilia itxiko deu, eta gero ingo deuna da mostu, prejitu eta platera eratu. Baina platera eratzeko garaian ingo deu udariakin krematxo bat. Ingo deuna da gurinetan tipulina goxatuko deu, behin goxatuta da honian, botako deu zurituta eta bihotzak enduta udaria, gio esti pixkat, hor ospin ikutsu bat emango dio, eta hau goxatzen deunean, birrinduta jarriko dugu. Plateran azpin, kiribilkia gainean, eta gero intxaurra batzuk zigortuko ditugu pixkat, gainetin kurriskari pixkat jarteko. Ados? Bai, itxura hona. Bueno, eta hau esan da, lanen jarri bihar geha. Beitu, hemen dikan biharko ditut, 3 ale batzui. Bale? Eta txiki ingo ditugu, bale? Gero jarriko jo boli askoai. Eta, ungo geana da, beste alde batik edan, ni tipulina ingo etena da, txikitu eta gurinetan goxatzen jarri. Bueno, horrek harrituzu, betaurreko berezik, izan duena nire menor. Betiko betaurrekoakin ilunak izan dara ez du balioko? Ez du balio. Izan behar dute betaurreko berezi batzuk, azetato berezi bat dakatenak, eta egiten dutena da blokeatu eguzkiaren 89,89ren argia. Baina ez aldu argia blokeatuko hori. Ilargia ez dugu ikusiko. Osea, berez ikusiko dugu ilargia eguzkiaren aurretikan pasatzen. Orduan, ilargia ikusiko dugu, orduan, erdi-erdin da honian, orduan alditugu erabili betaurreko normalak? Justu momentu hortan, eguzkia erabat tapatuta baldin badago, hau da, betaurrekotatik eguzkia ja ez badezu ikusten, horrek esan nahi du osotasunean gaudela, eta orduan bai, kendu behar ditugu betaurrekoak eta disfrutatu, begibistan. Bestela betaurrekokin ez dugu ezer ikusiko, Eta, zenbat iraungo du historionek? Noiz hasiko da tapatzen eta noiz helduko da erdira eta noiz aterako da bertatikan? Bale, nengo kontaktua ilargia eta eguzkiaren artean izango da arratsaldeko 7:00. Nahiko arratsalde parte izango orduan? Bai, iluna barra baino lehen. Horregatik toki hona aukeratu behar da behatzeko, ze eguzkia oso bajo egongo da. Orduan edozein tokitan igual ez da ikusten. Claro. Zautzan adibidez, orgu Santa Barbara mendila da gau, hori da, segun nola harrapatzei zuen... Herrialdean balin bazabe, ez tezu ikusiko, ez da? Hori da, joan barko zenuke igual kanpin aldera edo, eta igual garbiago ikusiko zenuke. Gero, osotasuna izango da arratsaldeko 8:00 eta 27:00. Momentu hortan izango da maksimoa. Ordu bete ia pasatuko dugu, eta gero beste ordu bete juten, gutxi gora bera? Gutxi gora bera, bai, gertatzen dena da, buka-bukaera ez degula ikusten, ze eguzkia ja behatziak eta lauten, hori da, izkutatzen da. Eta nola beti izatean da, izarro puntxu urdin hori ikusten dugu itxasuan sartzen danean,
Izti berdea, eroi? Izti berdea, izti urdina. Bai, berdea. Ze koloretako izango, noreto poteko dugu. Ba, egun hortan ezakit ikusiko da, begiratu inbarko dugu, adi egon barko dugu. Gondala egun urteko egaldetu biharko dugu igual, Hori da. Bueno, duela egun urte, etzan posizio berdina ikusi, eguzkia, etzan ordu berdinan izan, baina, bueno, hori da. Bai. Eta, zezan bihan izun? Adibidez, esatean bezala Euskal Herrin oso ondo ikusiko da. Zein da Euskal Herri bertan edo, nun izango guztiz osotasunean ikusiko da, egongo dira leku batzuko? Aproposagoak beste batzuk ezain aproposak. Bale, denean ez da osoa ikusiko. Adibidez Donostin, tapatzen da eguzkiaren 89,62. 62, bale. Iaia 100, baina ez da 100. Zarautzen ja iristen da 89,80. Ui, Bilbaldea joan behar dugu baina, Bizkaialdea. Bilbon gelditzen da iaia mugan. Osea, Bilbotik ekialderantz partziala ikusiko da, eta mendebalderantz ja 100 estaltzen da. Gero ja handikan mendebalderantz ja osoa ikusiko da. Lekeition ezin hobe. Bai, lekeition ondo. Kontua da hor, lainoa, kostalden bakizu, abuztua, naiz eta abuztua izan, lainotuta egon daitekela. Hori kiston krestu izango zan, esan nahi nuke, lainotutako egun hori, ez da? Hori da. Aldu egon lainotuta penintxula osua. Bai, nik esango izut, karo, abuztuaren 12an da persei... Mentila horiako piztu derko du, o zin Aputzeiten hasiko gea. Ez, baina egila da, abuztuaren 12an daukagu perseiden izarren eurila, bai? Orduan, azkenengo 8 urtetan, beak eta antolatu izan degula perseidak ikusteko, 8 urtetatik erdipurdi egonda behatzeko, ze beste guztietan lainotuta, bitan. Abuztuaren 12an. Eta orduan esatia dakau bakarrikan... Aurten tokatzen da garbia, Baina horiz nola dakigu. Hartzaia izeako hartzaia galdetu aldio. Bueno. Baina hori bai ezin dela. Orduan esatezuna da bai jendea adibidez Naparro aldean eta pixkat herriberatik anatzea hor normalen garbiago goten da, eta orduan probabilidade gehiago daude ikusteko. Bai, karo, barrukaldea normalean garbiago egoten dela, erresago zeru garbi egotea. Araba osoan oso ondo ikusiko da. Nafarroan herriberan ere 100 estaliko da, orduan toki ona izan daiteke. Orduan gero norberak erabaki behar du, aber zen nahiago dun. Edo mogoion hortan sartu, ze izugarrizko jendetza egongo da. Bai, Edo hemen, naiz eta 100 ez estali, lasaiago ikusi etxetik. Orduan, movimentu asko egongo adibidez, lainoa alin bada, orduan bai jendia hasiko ala moitzen da, orduan treskantzak etorriko dira, ez da? Hor, bai, eta gainera okerrena da, karo, izugarrizko jendetza aurre ikusten da, eta ja gomendatzen ari da, egun hortan kotxea ez mugitzea, ze izan daiteke kaos bat. Eta esan dezu sekulako jende pila etorriko ala, paseatik, adibidez, hau mundu guztian beste inun ez da ikusiko? Edo, ze izango, bakarrik hemen penintxulan ikusikoa? Kasu hontan bai. Berez, eklipsea, hasten da Siberia parten, eta gero handikan pasatzen da Groenlandia, Islandia, eta gero Atlantiko zeharkatzen du. Hori da. Eta sartzen da ja Iberiar penintzula itzala. Orduan, karo, jendeak, eklipsea behatu nahi duen jendea, Islandia eta Groenlandia eklipsea behatzeaz da jungo, ze aukera gehiago daude zerua lainotuta egoteko. Gara, pintxito bat, ardo txiki bat, nometu pasatuko. Bai, hemen goxoago, temperatura epelago, normalian eguraldi hobea, eta batez ere penintxularen, Kastilla inguruan, hor eguraldia zigurago da. Bale, osea, orduan hemen nun ikusiko da, Euskal Herrikan pasa, eta Kastilla aldeaka noaino jungo geha. Oviedo aldeaino, noaino? Berez, luzeena izango da justu Asturias eta Galizia tartean, itzala hortikan sartzen da, eta hor eklipsaren osotasuna izango da ia 2 minutu eta 50 segundu. Gero ja barrurago sartzen baldin bada, ja juten da pixka bat mozten. Orduan minutu 40, badibidez hemen Euskal Herrian, Laguardian eta Herriberan iritsi daiteke minutu 20, minutu 50. Gelditu ingo da mundua? Jendia adibidez hiriburuketa itxingo dira, tabernak itxingo dira, jendean benditu entorreta igo behar du? Nik uste dut baietz. Bai, eta oso berez izango. Bai, jende guztia horre begira egongo da, seguro. Eta, naiz eta lainatuta egon, igual eklipsea bera ez deuzu ikusten, nola eguzkia estaltzen dan, baina argitasuna nabarituko da pila bat. Hori da. Eta benetan gaua ingo da, ikusiko da izpi batzuk. Gaua ez, baina argitasuna asko jeitsiko da. Osa, nik esaten edala... Animalik eta lota jungo dira?
Animaliak deskolokatu iten dira. Bitu, nik dazkat lagun batzuk, duela urte batzuk egon ziala Tanzanian, sabanan, eklipse bat ikusten. Hor kazakateko jata, bestia eta. Eklipse ura anularra zan, etzan osoa, eta, bueno, bueltan galdetu nien, aizu, eklipsea ze mozta, eklipsea ondo, baina harrigarriena, osea, beldurgarria eta guztiz, sabanan egin zan isiltasuna. Animaliek sentitzen dute aldaketa, eta karo, iluntzen da, bapatean, temperatura jaisten da, haize berezi bat altxatzen da, temperatura bapatean jaisten denez, aire korrenteak mugitzen diala, eta... Behaiek egia esan, gubakio eklipsea datorren, behaiek ez dakio apokalizia datorren, o zer datorren berez, ez da gaua datorrela, baino... Ez dakite zer datorren, baina gauz batzutako gu baino sensibilidade gehiago daukate. Orduan nabaritze dute. Pasazion da bere amona eta esan zion, hemendik egun urtea hau gertatu. Bai, ez da. Baina hori adibidez hemen izango eguzki eklipsea, ez da? Aha, bai. Ze eklipse mota gehiago daude? Olako ikan beste munduan inun ez da ikusi guendela egun urtetikan? Bai, urtero egoten dira bi eklipse lurreko puntu desberdinetan. Kontua da hemen tokatzea, oso hori zaila da. Azkenean gure planeta nahiko handia da eta ilargiak egiten dut itzala oso txikia. Orduan, bueno, oraingoan tokatu zaigu justu itzala gure gainetikan pasako dala. Eta bai, urrengo, bi urtetan ere, beste eklipse batzuk izango ditugu, 2027 hemen ikusiko dugu partziala, baina tapatzen da eguzkiaren euneko 70-75, osea, asko da. Eta eguardi parten, hori bai arratzalde parten? Hori bai eguardi parten. Eta juten baldin bagea Andaluziara, Kadiz eta Malaga inguruan, eklipse hobea da, 3 minutu irauten du. Tarifan baldin bazaude osotasuna izango dira 4 minutu, eta gero, zeharkatzen du Afrikako iparraldea, eta Egipton osotasuna 6 minutu eta erdi. Eta horra de 6 minutu, partziala, osotasuna, osoa garbi dago, hau hemen baldin bakau, eguzkia atzian, paren jarriko zaigula, ez da? Bai. Partziala, zer da, erditikan jarri pasako dala? Partziala da, bakarrik estaltzen dala eguzkiaren zati bat. Arde bat, hori da, bai, hori da. Eta gero daude ere anularrak. Anularra. Anularra da ikusten dala ilargiaren inguruan sustko eraztun bat bezala, eguzkiana. Hori gertatzen da... Gertuago da olako ilargia? Hori izan daiteke. Hori gertatzen da ze orbitak ez dira borobilak, eliptikoak dira. Orduan batzutan urrutio esango nuke, urrutio da, orduan txikiago ditea, ez da? Karo, gerta daiteke edo ilargia pixkatu urrutiago dagola eta orduan txikiago ikusten dugu, edo eguzkia pixkat gertuago dakoagula eta orduan ere handiago ikusten dugu. Eta hori gertatuko da 28an, urtarrilaren 26an izango da, eta anularra ikusteko joan behar dugu Madridetik hegoaldera, bai? Urtarrilan denez, lurra eguzkitik gertuago dago, orduan guk ez dugu nabaritzen, baina eguzkia pixkata handiago ikusten dugu. Orduan ilargiak ez du estaltzen eguzki osoa. Eta hemen partziala ikusiko dugu, ere? Eta astronomuak, olako atzetik ibiliko esatea eroa moguan, ez da? Ez dakit. Rolling Stone gustatzen joa, kontzertu anetik ibiltzen eo, zuek olako danen atzetik ibiltzen esatea? Batzuk bai, suerte hori dakate. Astronomo friki guztiak hemen eukiko ditugu? Bai. Eklipsen frikienak hemen egongo dira. Berez nik duela 3 aste, egon nintzen Zurine Zulaikakin, neguraldikoa Osornon, Palentzian, eklipsen eistariekin, hori da jendea, mundua zeharkatzen duna, eklipseak behatzen, eta egon ginen Oskar Martinekin, dala Salamankako tipo bat, 12 eklipse ikusi ditula ja. Eta da esperto bat eklipsetan, berekin NASA egongo da eklipsea ikusten, Osornotik, Palentziatik, Europako Esposeko jentzea adibidez Leonen egongo da, diatoki honenak. Nionez Leonen bilaban dinen, seguraski, familikin. Han bizia, mindian, nire aitain arreban bizi izan, eta ez dakit Leonen iparraldea, baina pixkate egoaldea, han ondo ikusikoa? Leonen oso ondo. Ze gaina, karo, odeiak hor menditan gelditzen dira, eta ja egoalderantz ez dira pasatzen normalean, orduan toki ona. Bilatu behar dezu hori bai, mendebaldea libre egotea. Igon behar da mendira, ere bai? Mendebaldiak garbi oki behar dugu, ez da? Hori da. Hombre, merditarten baldin bazaude, segurazki bai. Aurreko egunean, arratzaldeko zazpitan, eguzkia ez bazu ikusten leku hortan, hortik anjun. Hori da. Zuk pentsa, nora jungo zinen abuztuan, iluna barra polit bat ikustea. Hori toki ona da. Ai, ama, eta jendia zuez, orduan txitxarek eta martxan dazkazue, ja, bueno, irrikan gaude. Eta jendek ze, adibes zukek aretuzun betaurreko hiek,
zueko lako batukin etzate, jungo da, zuek ez dakiz aparato berezik, edo kamarak, edo jende gauza berezikin jungo da, edo... Eklipse bat behatzeko, onena hori. Bai, Bai, eklipse da... Jungo katxarrokin grabatzea eta ez dakizitea eta... Bai, jungo dia, kamarak eta guztiz, eklipsea grabatzeko, baina jende horrek egiten duna da, lehenagotik dana prestutzi, jakinda zein izango dan eguzkeren posizio zehatza, dana programauta usten dute, eta eklipsaren momentuan disfrutatzea, osea, betaurrekoa jarri eta disfrutatu. Bateria kargauta eraman, bezala geho, hori bai. Bai. Bueno, ze gauza polita ikusiko dagoen orduan, onda. Hemen, lagunak, hitz egiten, eta indeuna da, tipulina goxatu, batzu ja txikitu hori gero, imango jot, hori asko egainetikan. Bueno, eta hau indeunez, txukundu deu, jarraituko dugu errezakin, eta jungo gea adurrenen gana. Adur da, sukaldari bat beti tizkigu kiston errezetak. Mundu guztian zeharko errezetak itizkigu, eta gaurrea zeharrekin datorren bakit, hola, talo krepantzeko oso beresi batekin datorrela. Guazen ikastea. Kaixo Joseba, ongitorri ondarri dira, Adur Arrieta naiz, eta gaurkoan, Ego Koreara goaz. Goazen kozinatzera! Gaurkoan, Ego Koreako plater bat prestatuko dugu. Pejon deitzen da. Krepa, tortillan antzekoa, eta ondoan egingo dugu saltza erdi pikante, ospinarekin, eta hori, nahiko berexia platerra, baina erresa izateko, etxean prestatzeko, bale? 20 minututan, listo, dakagu, eta zenolako festa. Venga, guazen ba. Platerra prestatzeko beretugun osagaiak izango da. Otarrezka, esparragu berdea, tipulina, perretxikuak, eta gero masa egiteko, irina, patata irina, ura, arrautza bat, eta bikarbonato pintxin bat. Eta gero ondoan, saltza prestatuko duguna, izango da piper pasta fermentatuarekin, arroz izpina, soja, eta sesamo olio pixka bat. Hasiko gara otarrezka zuritzen, bere kakita kentzen, eta hori jarriko du sartaian olio bajuarekin, pixka bat, goxatzen. Bitartean, perretxikoak moztu, sartu ere bai sartaginara, tipulina moztu ere bai sartaian sartu, eta azkenik, esparrago berdeak ere bai pixka bat txikitu eta sartu. Hori ingo dugu goxatu, pixkanaka, goxo-goxo. Korean dakaten tipulina, izaten da fina, luzia, eta botatzen dut pila bat zertaginan. Gure kasuan, hartu dugu, gure dakagun tipula freskoa. Orduan, bueno, zeo aldatuko da, eta norbait badei badago hor telebistan ikusten Ego Koreakoa, mesedez, ez bronkari bota. Orain dela 3 urte junitzen Ego Koreara. Hango janaria, hango jendea, azenolako ambientea kaletan, street food oitakoa, jendea jaten genuen, aurkia txikitxiek nik handian nintzen, jendea arrututa behiratzen zidan, danak argazkin ezun atera, eta ikusten genuena da, azenolako jendea jaten genuen pasta, plater bereziak pikantearekin, eta normalia jaten genuen iaia lurrean, plastikozko aurki batean, eserita, erdi apretatuta, danak bata bestean gainean, eta hori izaten zen, igual, 3 euro edo 4 euroko plater bat, eta neko betetzen zuena. Eta gero, bestaldetikan, dakate txoramen punto bat gozoarekin, kaputen ginean, igual, kafetxo bat hartzera, kaputxinoa, haiek, golako kaputxinoa, kafe beltza, edolako zeo zer, gozo punto batekin, eta hori kostaten zuen, igual, 7 bat euro, eta zan beste lokala, beste asuntoa, ematen zuen hotela, baino lujoko hotela, ematen zuen kafetegiak. Bitartean prepatuko dugu gure masa, gure kreparen masa. Irina, patata irina, arrautza, ura eta gatza pitxin batekin, dana nahastu eta sartaian sartu. Hori ingo du tortilla moduan, pixka bat medizatu behian, eta egina dagoen behian, buelta eman, eta zukaldatu ere bai, goiko partea. Eta bitartean, prepatuko dugu gure saltza beresi saltza hori, korear saltza. Zukaldatu gabe, dana freskoak, dana hotzean. Nahaztuko dugu piper fermentatua, soja, arroz ospina eta sesamo olioa. Eta hori dana nahaztu eta listo. Pajon hitza berez, pa
da tipulina, eta jong da krepanantzeko tortilla prejitu bat. Hau ite dute, hola, bere etxean prestatzen dute. Orduan esate dute, neguan edo euria dagoen esateatzeko restaurantera, behen etxean ite dute, jong. Orduan, animatzen zaitu, ere bai zuek etxean prestatzea oso erresa izango da gorkua. Eta bukatzeko, ingo duna da, krepa hori atera zartaiatikan, mostu laukitan edo triangulo moduan, eta ondoan jarriko dut saltza. Eta gero ja, bakoitza bere etxean, saltza pixka bat jarri, eta hala, barru eta azenolako festa. Bero bukatu dugu, gure pejong, hemen txen, azenolako plater edo errezeta erresa egin duna gaurkua. Hola zen, eta hola gure makillakin, altxatu, saltza pixkat zartu, eta listo, hauera eta goxo-goxo jateko. Bueno, urren arte, venga, aio! Hau, padur, eta harrak krepa indiguna, berezia, pikantia, onberdi saltza horrek, Kore harrak bakizu beti pikante saliak dira, eta itxure harra eta esan desun bezala, erresa itekua. Bueno, eskerrik asko eta urren artea dur. Gurian jarraitzeko, ni guain, kiribilkiak prestatuko ditut, udalek garbi zuritu eta bihotzak enduko jau bertara botatzeko, baina erakutzi lehen da bizi, eklipseak hor, Virginia, gaina zure izena dakata guzti, ze liburuizka prestatu ezu? Egun hortako da berezia? Bueno, da eklipsen inguruan pizkat ikasteko, hori da. Hori da, pasaden urten Arantzaditik argitaratu genuen liburuzka bat. Ekarri nabazu, eta erakutzi hola berze horri aldetan, ez erakutzi ez dakit oparitu dituzun, osaldu, edo nure eskuragarri dauden. Gure web horrian eskuragarri daude, bai? Eta hemen egiten deguna da, ilustrazioarekin, irrimarrak egindako ilustrazioak, azaltzen ditugu eklipseak eta zergatik gertatzen diren. Ilustrazioengatik umeentzako liburutxoa ematen du, baina ume bakarrek ez dute ulertuko. Nik egitea esan irakurri baino hauek ikusten hobeto ulertzen dut, nik liburu bat hartzen dut, amarrezkik ez baka esatea, hau ez da netako. Bueno, nik esaten dut dela familian irakurtzeko liburu bat, ze gurasok eta txikiak ere ikaste dute. Zer da jendiek gehienak ostatze zaion ulertzia, edo zer da jendiek gehien esplikatu behar zaion, edo ez dakit? Zergatik ez diren hilabetero eklipsea gertatzen. Ze azkenean, eklipse bat gertatzeko ilargia Ematu beti berdin jaiten egin gala, ez da? Bai, hori da. Karo, ilargia bueltaka dabil lurraren inguruan, hilabetero buelta bat osatzen du, orduan zergatik hilabetero ez dira gertatzen eklipseak. Bueno, kontua da, orbitak plano desberdinetan daude, eta oso gutxitan ilargiak kokatzen da puntu batean, itzala egiten duela gure planetaren gainean. Eta hori da eklipseen berezitasuna. Hori eguzki eklipseen kasuan, eta ilargi eklipseen kasuan gertatzen dena da, ilargiak lurrak proiektatzen duen itzala zeharkatzen dula. Gaur egunez hainbeste bizil zerua ibeira, ez da? Gehiago bizigea lurra eta pantalia eta beste gauza ibeira, eta orduan pizka galdu ite dugu hori. Zan, pentsatzen dut, gaur egun uste deula guen dela, ez dakit, 500.000, 3.000, 5.000 urte biziziala, ez dakit, gumaino gutxio enteratzen zira, eta seguru gumaino gauzak gillo eta zenteratzen zira, ez da? Zerua gu baina askoz gehiago kontrolatzen zuten. Zenik esaten duten bezala, garai hartan, zerua bazan gaur egungo smartphone, bai? Bertan bazekaten GPS-a, egutegia, agenda, behartzuten guztia zeruan aurkitzen zuten. Hori harra da, Bai. Eta nola, eta zenbat galdu deun hori, ez da? Zuri, bueno, zuek kontuatuko zate inor baino gehiago, ez da? Bai, berez, zerua galtzen ari da, alde batetikan begiratzen degunean, ez dugu gauz ondirik ikusten, argian kutsaduragatik. Eta, bueno, ondare naturala bezala galdu dugu, osea, gaur egungo belaunaldiek, zeru izartxua disfrutatzeko aukera galdu dute, eta ondare kulturala bezala, bai. Hori asko gertatzen da, hori, hiriburu handi baten ondon zaudenien, edo herri baten ondon barrun zaudenien, parolak eta historik eta piztuta daude, eta gero kontuatzen zea, mendiak dute, oizien bat ikusten, Hori da. Orduan, baloratzen desu ez. Itxasuan epia ikusten, nik adibidez itxasuan da gute zean nien areak, eta, hombre, egia zen, behitzen dezu lurrea, eta lurra ez da ikusten, zatik, zu urruti zaudenia, igual zaude, ez dakit, 60.000 eta. Baina lurra ez da ikusten, baina argia ikusiten da. Gu argi horren barrun sartu da daude une oro, ez da? Hori da. Eta argi horrek, izaren dizdira estaltzen dugu. Hori da. Bueno, orduan ebai, egun hortan ez dugu junber.
erritik anatea behar dugu? O ez? Ez da behar. Farolak itxalduta, ongo dia gaina Karo, orduotan, egun ez da, orduan, politena da, hori dozein tokitikan disfrutatu daiteke, eta begibistan, ez da zer behar. Ikusmena babestu, besterik ez. Ikusmena babestu. Hori da. Garrantzitsua da, orduan, ikusmena babestea bai. Bestelakio, iriste geneako momentu horta, itxua gehatuko geha, ez da? Ez que kontua hori da, denok ikusi dugu nola egin daiteken zua eguzkia eta lupa batekin. Bai. Azken finean egiten duguna da, eguzkiaren izpia lupan erdian elkartu, eta Bai. hortikan juten dien nahi dugun, erre nahi dugun hortara. Baina itxiten deuleko baten, Hoi da... da, gure begilek ere lupa txiki badaukate, Ja. kristalino izenekoa. Eta efektu berdina lortzen dugu, baina erretzen duguna da erretina. Eta erretina, bi gauz dazka. Lehenengoa da ez dala berritzen, erretzen badegu galtzen dugu ikusmena... Bat eta ez dela... Hori da, zelulak ez dira berritzen. Bueno, bidazka, orduan bazpare batekin nindak urrengoako bestia utzi. Hori da. Eta erretinaren bigarren berezitasuna da ez dakala sensibilidaderik. Orduan erretzen ditugu zelulak Bai. eta konturatu gabe. Hori da arriskutsuena. Ja, kontuatzeko ja erreintzaizkigu, ez da? Hori da. Eta orduan erredezun hortan ikusmena galtzen dezu. Hori da. Eta ezin da berreskuratu, ez da... Ez da, azala bezala, erredura egiten degunean, zelulak berritzen dira eta erredura sendatzen da. Hoiek betiko galduko genituzke. Ope, orduan oso kontu zibili behar ez da? Bai, ez da Eta tontakeria. horiek lortzeko, ni badakit lehen garai baten ez dakit, diapositiban eta katxarrokin da egitezan ere bai? Ez dakit, Nola argazki egitezian da diapositiban nola ilun horiekin da behar idatzia Bai, ez, hori. Truko txarra da. Truko oso txarra. Ne ezin kaso, Ez, olako gauzak erabiltzea ez du zertako balio. Osa, ez dute guzmena babesten. Berez, probatzen badituzue betaurrekoiek ikusiko Bai. zute ez dela ezer ikuste. Ja. Berez ez da ezer ikusi behar, bai? Izeo zer ikusten bada, horrek esan nahi du ez direla onak. Vale. Bai, eta ez radiografiak, ez argazketako negatiboak, ez da olako gauzak ez Baina dute beti balio. bai izan dira, ez da, radiografianak eta Bai, beste eta... garai batean esaten zan. Ja. Vale. Ba, lagundu da, zuzea. Udare horiek zuritzen, Bai. vale? Emango izu zuri gaio, labanak imoldatuko zea. Nahi No, dezuna. zuen mendakazu zuri Vale. gaio, vale? Bueno, eta, zen espero da, zenba jende, nungo jende etorriko gehiena, nundo de friki gehienagola astronomoak? Bueno, olako frikiak mundu osoan zehar gaude, bale? Gaude, oso. Gaude. Baina, bai, badaude, zaleak edo astronomoak, eklipse historiak deitzen ditugunak, Bai. egiten dutena da mundu osoa zeharkatu eklipsea jarraitzen. Eta, olako jendeak badaki, zer sortzen da eklipsen inguruan, eta olako pertsonek esan da, espero dugu Iberiar penintsulara etortzea, eklipsea ikusteko 15 milioi pertsona. 15 milioi pertsona? Bai, Osa, hori da udan beti normalean. etortzeianak, baino beste 15 gehiago. Beste 15 gehiago, 15 milioi gehiago, etorriko dianak eklipsea ikustea. Ai, ama. Hori da. Jende asko da hori, ez da? Asko. Asko da. Bai, ez Eta dakit non sartuko nundarrak garen. izaten dira gehiago? Amerikarra, japonesa, txinuak, ez dakit, nundikan etorriko dira jende gehiago? Amerikatik jende asko etorriko da. Bai, Adibidez, badakit Laguardian egongo diela fizikako ikasle pila bat estatu batuetatik. Bai, Hartu dutela hortokila, danak handikan ikusteko. Baina, estatu batuetatik eta Europatik etorriko da jende asko, Asiatik, toki guztietatik etorriko da. Eta astronomentzako, zeratik handa gain garrantzitsua eklipse bat? Esaten da, badala naturak eskaintzen du ikuskazunik haundiena. Osea, eguna izatea eta bapatean gaua bihurtzea, zoragarria da. Eta gaua bihurtzen da, izarrak azaltzen dira, eta momentu hortan bakarrik eguzkiaren atmosfera edo koroa ikus daiteke, eguzki eklipse osoetan. Eta da, eguzkiaren kanpoko geruza guk begibistan bakarrik ikusten dugula hori, eklipsetan. Zenbat olako ikusi dituzu? Zuretzako ez da aurrena? Niretzako bai. Zuretzako Osoa izango da aurrena lehenengoa. da? Bai. Baina seguru nago ez dela bakarra izango. Biziatu Urrengo ingo urtekoa zea, ja biziatu- prestatzen hasi naiz. Benetan? Bai, noski. Claro, honek motibatu dizu eta gauza berrik ekarritu ez da, osea... Karo, bai. Azkenean, ikusten dezu sortzen dan giroa, eta azkenean mugitzen dan jendea eklipseak behatzea, ja ezagutzen dira haien artean. Suerte ukidet, eta, jende hori ezagutu dut, alde hortan ja sartu naiz, eta berotzen hasi gea. Ondo.
Bueno, hemen ahazu, behitu, bihotzak endu puxketakin eta hemen gurinetara botako dugu, gale? Behitu, urratuko izutunia, eta gero puxketakin dazkasunean berta bota. Eta jende hori etorri behar duna, ni baiakit entzun dut, gaina ez guain, baizik eta gabona baino lehenotik, erreserbak jartuta zeduela, leku pilatan, zatikan bakigu guk kostalden eta jende mordo bat egongo dala egun horietan, ze batien agusto normalen bete hoten dia, baina bai herriberan, herrioxalden, nolako leku pilotan erreserbak eta topera zeudela eta jaia 100% daudela, ez da? Bai, nik esango dizut, adibidez Burgosen duela 2 urte ez daudela logelarik. Duela 2 urte? Bai. Burgos izango dale bai leku potente bat. Oso potentia, hori da, bai. Eta inkluso ezagutzen dut jendea, erreserba egin zuna nekazal turismo baten, Errioxan, eklipsea behatzeko, baina bertakoa enteratu denean eklipsea zetorrela, anulatu indio erreserba garestiago alokatzeko. Bai, holako gauza, gertatzen ari dira. Auskalo, ez dut ez da jakin nahi. Bueno, erra ruluen deuna hemen, ikusi aldezue. Aia, ama, genero pixka sartu dio, bai. Beste hori itxiko deu. Eta bitarten jungo gehan, baitu, udan gaudela, izoski berezi baten bila. Glutenik gabekoa, irrika gluten free, eta ikusiko zue. Zer nolako izoski berezia etxean iteko mokua. Ikasiko dugu, guantxe. Kaixo Joseba, zer moduz, ni Ainara Basolo naiz, irrika gluten friko arduraduna, eta gaur errezeta berezi batekin atorkizue, izoski freskagarri bat. Guazen! Gaur lehen esan duan bezala, errezeta freskagarri batekin gatoz, eta bonboi izoskia dauka izena. Bonboi izoski honek ze osagai ditu? Koko jogurta, platanoa eta almendra krema. Bueno, eta gero kobertura emateko txokolate beltza erabiliko dugu. Errezeta hau da, super erresa etxean egiteko, eta gainera nik aholkatze dutzuet etxean egitea umeentzako izoskia emateko, o postre berezi bat egiteko, familian, eta gure errezeta zelan egingo dugu? Bueno, gure errezeta lehengo hasiko gara platanoa zapaltzen. Platanoa ahalik eta helduen egoten bada, hobeto. Bueno, errezeta honek ez dauka azukrerik, gozotasune emateko platanoak ematen dotza, eta badakizuen bezala irrika gluten free, ez dugu erabiltzen azukrerik. Beti, barazkita frutarekin egiten ditugu errezeta guztiak. Errezeta hau veganoa da, nik erabili duten osagaiak zuek nahi badezuete aldatu, posible da aldatzea. Hauntze jogurra, krema kakauetearena proteina gehiago emateko, nahi duzun bezala. Eta gero, nahaztuko dugu almendra kremarekin eta koko jogurrarekin. Izoski honen kremosidadea jogurrak eta almendrak ematen dotze. Etxean egiteko aholkuak nahi izan ezkero fruta aldatu daiteke. Sagar konpota, madaria, mugurdiak, abiak, zuek nahi dozuen fruta. Guk etxean izoski pila egiten ditugu. Marru izoskia, limoi izoskia, super erresak. Beraz, animatzen zaituztet etxean egitera. Nahaztu ondo, moldeetara pasatuko ditugu, makiltxoak sartuko ditugu, eta gero izosgailura. Gaurkoan nik aukeratu duten krema almendra izan da. Zuek ere, nahi izan ezkero kakauete krema, ur krema, zuek nahi dozuena. Baina osasunari begira, almendra krema onenetarikoa da. Izoskiak aurkitzea supermerkatuetan gluten gabe? Bastante erresa da, baina nik aholkatzen dutzuet etxean egitera. Fruta, jogurra, super erres. Izosgailuan gau guztia egon hotza mantentzen, eta hurrengo gunean atara, eta txokolate beltza botako diogu gainetik. Beti bezala, neuk aukeratzen duten txokolatea 185 da, osasunari begira, onena. Zuek, nahi dozun bezala erabili daiketzu esneduna, txuria, zuen aukeran. Nik osasunari begira, beteko bezala, txokolate beltza. Eta momentuan ja pres egongo dira, txokolateak gogor geratuko da, eta gozatzeko pres. Bueno, Joseba, hemen gure gaurko errezeta, bonboi izoskia, eta animatzen zaituztet etxean egitera. Baina gaurkoan ere, esklusiba batekin atorkizue. Gure web horria martxan dago, online zerbitzua eskaintzen. Estatu maila guztian, ari gara bialketak egiten. Eta besterik gabe,
Urren arte, Joseba! Hau painara eta eskerrik asko, ze izoski erra, Eklipsia eta gero jateko, Bai. Tak, eklipsia hogitarteko egin, da gero, eharra laua. Bezarka da handi bat, Ainara eta eskerrik asko. Beti gauza honak eakusten guri. Eta, ze hona, ja, alde guztita bialdu aldezula. Bezarka bat eta ondo jundadilla. Gurian jarraitzeko. Hemen sartu dugu, gurinetan genukan tipolina eta udaria. Ingo deuna da birrindu, esti pixkatekin, bueno, esti egia dana botako joko oso biliko gara, bale? Eta ospina txorrota txiki botako jozu, bale? Dana orain edo... Bai, horren txorrota txiki botako jozu. Eta gero, ingozuna da iragatzi, bale? Fin-fina guzteko. Orduan hartuko dugu hemen, mingaina dena ondo harrapatzeko hortikan, eta gero hau ondo zanpatzeko, bale? Venga, hemen dakazu tresnak. Honek balio aldeko ikusteko. Osotasunean bai, bestela ez, Bueno, ekin horrekin, eta nik ingotena da bestia, ozgailuan sartuko bakarrakin nahikoak gara, eta palio batzu jarrizkiot, sukaldatzen egean bitartean, bertan beran ez gelditzeko. Gatza eta piperra jarriko jot, tartaia martxan, eta bagoaz. Vale, hemen dakau tapatxua. Hau botatzen diotea edo, bai? Hori bota guztia, eta hemen intxa horra tostatuko ditut. Bale, nahi zumen gainakin laguntzia? Arrapatzeko ditena? Venga, ba. Horrela, iepala. Venga, hau. Listo, horrela xe. Bueno, badakit, hau antolatu alantza dikin eta Eusko Jaurlaritzakin gauzakin dituzuela, ez da? Bai, hori da. Zein dute zehazki? Ze prestatu dute? Bueno, Eusko Jaurlaritzak, printzipioz, egin du erakusketa ibiltari bat, mugituko dana Euskadi osoaren zehar, eklipseak azaltzen, horri lotuta bakintza desberdinak egiten ari gea, itzaldiak, bisita gidatuak, tailerrak eta bar. Eskoletan eta lekutan, nondik noa hiltzeate? Berez kalean egiten da, eta aurretikan erreserba egin dute, tailer bat edo bisitata, eta egiten zaizkie. Geo ere web horri bat antolatu da Eusko Jaurlaritzatik, hau erantzaditik beste bat egin dugu bai. Eta, hortan gaude, eventuaren difusioa egiten, eta batez ere, jendia, pixkat ezitzen, nola behatu behar dan eklipse bat. Vale. Eta behatu eta kudeatu ere bai aldi berian, ez da? Zatikan, kudeaketa ez da erreixa izango. Olako evento bat ez da egon gondala egun urtetatikan. Orduan, zer, nola jendia, nondik noa ebilikoan, ze proposatzen dezu jendiai? Egiten ari dan proposamena da, saiatzea egun hortan, kotxeak ez mugitzea. Ze egongo dan mugimendua ikaragarria izango da, eta ez da erreixa guzti hori kudeatzea. Eta gero adibidez, Eusko Jaurlaritzatik, esan da, edo orokorrean, toki guztitan, esaten ari da, saiatzea ez pilatzen jende gehiegi toki baten. Ze, karo, egongo da, izugarrizko jendetza toki guztitan, eta hori kudeatzea zio zer gertatzen bada ere ez da erresa izango. Orduan, nahiko egia zan, nahiko justu gabiltza, antolakuntza guzti horrekin, baina, Eta gila esan, dena ondo balin badi joa, eta eguna urdina balin bada Euskal Herri guztin eta pentsio guztin, errexako izan, baina hor leku baten laino sartzen badi, eta jendean moitzen hasiko, eta jendeak ez du nahi galdu, eta horre triskalta eta hor daitezke. Hori da, hori gerta daiteke, behatzeko puntu baten lainetuta ateratzea, eta jendea, karo, bidaiatuta gero ez du eklipsia galdu nahi. Egingo duna izango da bidaiatu, zeru gerbi baten bila, eta hor ere, autopilarak eta zor daitezke. Eta lehen esan deun bezala, galdu deura ohitura hori, zeruai behitzeko, zeratikan berreskuratu berko genuen ohitura hori, zeratik da ingarrantzua. Ni amorratua naiz, Abetu, bai. Bagea bi ordu. Ondala gutxi umekin, zerren, da betu hori da orion, da hori da ez dakizein, da nuna iparri zarratan, nuna hori ez, eta beti, gaina, ni itxasuan gustatzen zaitzela ibiltzia, eta gauetan da ere bai, eta belauntzin da jute gala, bazkenien, dakarte bai, lasertxo bat eakusteko, eta unai bazurko, bilbotara getxokua, beak ere bai bere itxasontzin itezitun, izarrak ikusteako bidaiatxo batzuk, eta orduan kartelatxo bat eman zin, nola hor jartzen dezun, une oro planisferio baten. Bai, planisferio bat, eta horrekin, eta zeakin, lagun artean eharra da, eta umeekin da ibiltzeko hor gauen ikusten. Oso polita da, eta ez da ez behar, eta da hori, guri naturaz disfrutatzea gustatzen zaigu, eta hori bada beste modu bat, gertatzen dana da, ohitura hori galdu dala. Natura dala, mendila bakarrik, edo itxasua, zerua bada natura ere, ez? Eta gero dakan gauz
bat zeruak niri asko gustatzen zaitena da, sentiarazteizu, bueno, txikilla sentitze zarela. Oso txikilla. Ez? Eta, bueno, nik uste dut jende guztiak beharko lukela noizbenka txikilla sentitzea. Haundi gehiagi dazkago inguruan, ez? Baita, dudi gabe. Bai, eta, gio, a ber, zeharra dan, zuko katzia, no? Jakitean nunda honi parra, noiz etorriko gauza bat, obestia, edo ez dakit. Gio nik irutu zaitena da, leno, ez zien egin beste zea ikusten. Sateliteak. Satelitean, une oro. Bai. Fijatzen bazea, kusiko zuen, juten bazate leku hilun batea, eta jartzen bazate zeruai behira, zenbat satelite, porque leno zan, bat ikusiet. Bai, eta ilusio egiten zizun. Guain, ez bazu ez da bat ikusten, eta betarroko behar dituzula, ose. Hori da. Une hori ikuste dira. Denbora guztian, ikusten dira satelitea gehiago, izarrak baino. Bai. Eta pena bada, ze azkenean ere berriro horrekin zeruaren baldintzak aldatzen ari gea. Bai. Eta gauza okerrera dijoa, Badakigu. Bai, Gota gehiago dago, eta gaina hor galditzea gueltaka, edo ze gertatzea horiekin. Gaia da zeruko zaborra, esango genuke? Bai, espazioko zaborra. Espazioko zaborra. Eta gero hoiek dakatena da, poliki-poliki lurrera erortzen diala, eta atmosferan sartzean desintegratzen dira. Orduan, duela gutxi arte lasai egoten ginean, atmosferan desintegratzen dira, ez da zer gertatzen. Baina ja, aztertzen hasi da, atmosferaren goiko geruzak kutsatzen ari garela, satelite horiekin. Orduan, kutsadura hori, ez dakigu oraindik zeu eragina uki dezaken etorkizun baten, ze oso berria da. Bai, horren gozan, bialtzeuna, bila jutiak gutxinez, ez dakit nola inbialko zan, baina... Badaude proiektuak, Bai, baina gertatzen dena da oso zaila da, jendea ados jartzea, danak zerbait egiteko. Eta zenen agan jakitea, eta zengo matrikula ikustea ere, ez da? Bueno, zeinen adian jakitea... Ikusiko dituzu zuen teleskopiokin daola igual, hobeto. Sateliteak ez da erresa ikustea, teleskopioekin, azken finean oso azkar mugitzen dira, eta teleskopioak normalean ez diain azkar mugitzen. Espazioko estazioa polita izaten da, behatzeko, eta bai. Ai, ama, zenbat gauza. Bai. Bueno, despasatzeko, ze inbiar dugu egun hortan, a ber, ze ez dugu inbiar, nola antolatuko zen nuntzuk arratzalde hori? Arratzalde hori? Bai, abuztuak 12ko arratzaldia. Tokion bat aukeratu lehenagotik, bale? Pareo eraman, belarretan bota, zerbait bokatan bat edo jateko, bai? Eta disfrutatu. Eklipsea azten danean, eguzkira begiratzen dugun bakoitzean, ikusmena babestu behar dugu. Gero, betaurrekotatik eguzkia ikusten ez dan momentuan, orduan kendu behar ditugu eta disfrutatu. Baina hori gutxi izango, hori 2 minutu izango dira, ez da? Ez da 2 minutu. Ez da 2 minutu? Segun non zauden, jakin behar duzu. Hori da. Ez tiztatu. Bai, eske segun on zauden, adibidez, Bilbon izango dira 20-30 segundu inguru. Orduan, gutxi gora bera jakin barko genuke zenbat irauten duen, eta, hori osotasuna disfrutatu, begiratu gertatzen diren aldaketak, eta ja, eguzkia gerian berriro gelditzen denean, ikusmena bestea berriro. Egia esan, berezia izango da, eta betiko geratuko zaigun zerbait, ez da? Bai. Esaten dutenez, eklipse oso bat ikusteak asko markatzen du. Así que, disfrutatuko dugu eta gero esango dugu haber markatu digun, ala ez? Bueno, laguna, hementxe. Nik usten eta hoia listo da kaula. Zatituko dugu. Gehiagik ez da inberra, xamurra behar duta. A ber, ateko eskio hemen pali jok. Oi, ama, eharra bokaditu egin behar deuna guantxe. Bueno, eta... Zure eginkizuna, lantokian, berdin jarraitzeu, ose gauzak intzaude, gaur egun esku hartian. Egun hauetan, imaginatuko zu, topera eklipsarekin, dirudi ez dagola besterik, ja. Eta, hortxe gaude, divulgazio egiten, eta, eklipsak zergatik gertatzen dien azaltzen, nola behatu, eta, hoi da nere lana, ikastetxetara, kulturetxetara, eta, deitzen diaten toki guztitara. Bikain, goxatzen orduan ez da, panorama honekin. Oso gustora. Eklipsia bukatuko eta ze? Beste zio zer rasmatuko dugu. Post egongo ez da, Hori da, gero post egongo da. Botako dugu krematxua. Zitxura dakan krematxo horrek. Ai, ama, a ber, hau. Ni pentsatze barrutikan. Eharra hon behar dula honek. Bitu, espinaka, gazta. Oi, ama. Eharra indego horko hone bai. Horrela xe. Eta beste bikusketetan hause.
Bat hemen, bale. Perezia botako dugu gainetikan. Eta besti gabe. Olio pixka bat dugu, behitu olio pixka dola. Bizio pixkat. Eta kurruzkaria bota berdigu bukatzeko historia. Horrela. Bueno, Virginia, eskerrik asko, etortzeatik. Zuri, gombipenagatik. Urrengoan, zoze berezia honien etorri honea kontatzea. Irrikitan egon gara data. Bai, Denak, zuri entzuteko eta ikasteko. Unibertso oso badakagu. Bueno, errapidez gauzaia. Agur lagunak.